Arratsaldeon, Josu Kinena. Arratsaldeon. Edo zer egiten nabil, zeure aurrien ondo geratzeko. Rabel jarri, pianistaren komentarioak egin. Oso egokia izan da, bai, aukeratzea. Rabelen boleroa, bai, zalantzarik gabe. Rabelen bolero ederra. Bai, izugarri ona. Bai. Estiburuko musikaria, eta esan dako, ba, lehenengo aldiz, be, bai. Rabelen obra bilduta bilketa lanetan, trebea da Josu Kinena, hitz egiten dugu horri buruz, interpretea pianista zara, baina zeure irakasle lana eta ikertzaile lana aipatu dugu askotan. Baita. Da gaina hori da gustatzen zaiguna behi baterita bestiri. Ikertzaile kontuekin hasten garanien, artxiboetan egoten zara, apurtxuete eresbilekuta aipatuko dugu. Bai. Artxiboetan sartuta horren beste denpora, Josu, bombila piztu zaizu eta esan duzu, hau guztia bildu behar da, hau guztia aztertu behar da, berrirakurri behar da, berridatzi behar da, eta partitura berriak mundu osoan musikarien esku jarri behar dira. Bai. Hala da. Zalantzarik gabe gainea konturatu nintzen ez bakarrikan artxiboetan, baizik eta munduan zehar kontzertuak egiterakoan, nola jendeak eskatzen zituen hemengo partiturak, Euskal Herriko konpositoren partiturak, eta asko ez zeuden eskura banatzeko eta zabaltzeko, ordun lehenengo lanoi partiturak editatzea ez baditugu beteta, ordun ez da posible jotzea eta ez komunikatzea. Zer garrantzitsua, partiturak izatea, askotan eta instrumentoa jotzen dugunean eta piano esate baterako, orain beharko neukenik partitura oso errez bat esate baterako, ba barriro be hartzeko, baina, klaro, espadako zu partitura hori, espadako zu errez hori, edo momentuan behar duzuna, ezin dezu ezer egin, hori da. Eta gero bestaldetikan badago errepertorio bat askoze handiagoa dana, errepertorio orkestala edo sinfoniko korala, eta gaur egun orkestek ezin dute jo eskuizkribuetatik. Orduan bai digitalizatuta behar ditugula partitura horiek, eta ez bakarrikan digitalizatuta, baizik eta ikerketa kritiko batekin aztertuta. Zer ikusten gabiltze irudietan partitura artean eta ikusten gabiltze Josu lanien ondare ofizina ekimenari buruz hitz egingo dugulako eta esaten gabiltzena partiturak gauze bata partiturak aurkitu hartu bai claro berrikusi aztertu akatsak kendu apurtzuet eskura jarri hori da eta gainea akatsak kendu baina eduki behar duzu pentsamendu bat oso kritikoa erabakiak ondo hartzeko eta oinarri zientifiko batekin hori kriterio batzuk jarraitzeko eta benetan zerbait sendo publikatzeko eta behin betirako edukitzeko hemengo errepertorioa eta hori da lehenengo pausoa hori da. Hoi da bakarrikan lehenengo pausa eta bada zerbait, eh? Ekimena zer den, galdetuko dizut, zeukerantzuteko, lehenengo pausue, hasiko garalako gauza bati buruz berbetan, eta emango dugu buelta osue, esaten galtzen, 360 graduko ekimen bat da, hasieratik amaierarainoko bide osoa prestatu nahi duzuelako. Hori da, ja, ahi gehaiten ja errepertorio batzuekin, adibidez ganbera musikako errepertoriarekin ja posible izan da egitea zirkulo osoa. Hau da, hasiera, adibidez, Tomas Garbizuren Euskal Dantzekin, Euskal Dantza hauek... Zabaldu, bitu, Itziar Gartzegotzu, zabaldu liburu, eh? Ikusteko barruan partiturak, eta... Ah, bueno. Bai, ederra. Egin da dao, ikerketa guztia. Beida, ba, dantza hauek agertu zian nire maixuaren etxean, kompositoreak Garbizuk oparitu zizkiolako berari personalki. Ta nire maixuak Feliz Labillak Madrilen eman zizkidan. Tori eskuizkribu hauek, eta hoi, egun baten joko dituzu. Bale, utzi nitun, eta geho konturatu nintzen, ba, altxor bat zala. Orduan, zer egin dugun honekin, lehenengo pausa izan da azterketa kritikoa egitea, publikatzea partitura bezala, dantza hauek batzuk ja grabatu ditut diska baten, aurkeztu dudala Sony Klasikarekin, programatu ditut munduan zehar, eta ja, salgai dago eta eskura dago norbaitek jo dezan eta bueno, komunikatzeko errepertoria eta berreskuratzeko etxe pribatu baten zegoen eskuizkribu bat. Hori da, eta ez, kasu honetan, pianista edo musikari baten txapakarrik, dantzatalde baten, eta esate baterako, doinu ezberdinak, dantzatarako, ikaragarria da, hor dauen ondari bat atalako. Eta hor daukagu baita ere, beste proiektu bat oso interesgarria dana, hau zeharo ez ezaguna da oraindikan, akelarre, hau da zirikakor bat. Ze liburu
puska, horrek dekorazinorako be balizo dago, eh? Ba, hau da obra honen laugarren zati bat. Atzien hartukotzu, bai. Lau Euskal Rapsodia dia, Akelarre obra, Lesakako kompositoreak Pascual Aldabek, honek eukizun kontaktu izugarri ona Nadia Boulangerekin eta Jean Francaisekin Parisen, eta konposatu zituen baztango dantzekin, eta inspiratuta Zugarramurdiko sorginen kontuekin, eta bueno, nik uste dut hemen dala ez bakarrikan musikaren aldetik, baizik eta etnografiaren, Euskal Herriko etnografiaren historio sendo bat ere sartuta dagola obra hontan. Testu batzuk dira Juan Mari Lekuonak egindakoak, eta da omenaldi bat guri diri, Aita Donostiri eta Pio Barojari. Hala ere, eta etnografia lana noski izan daiteke, eta bada, etnografi lanak, ba, bueno, ba, hor berreskuratzen eta galtzear dauden kontuak bueno, ba, berreskuratzen egiten direlako, zenbat lan, Josu, bilatzen bakarrik, eta gero, honelako itxurarekin kaleratzen, bai. Bueno, azkanin hori garestia dalako, eta hori politxe dalako, eta hor lan asko dagoelako, eta ordu asko bai. Dauzelako, bai. Da gainera hasi eta ez tamaitzen inoiz. Honelako lan bat egiten azte maza, ez tamaitzen inoiz. Hilabeteak daramazkigu bigarrena eta laugarrena egiteko, eta eskerrak Eusko Jaurlaritzak diru laguntzak eman dizkigutela, bere ohiko deialdietan ba, nik uste dut oso ondo eginda daudelak, eta beraiei esker izan da posiblea egitea. Eta, bueno, ba, ondarea Aldamena bezala, Garbizurena bezala, Aita Donostiarena, hemen dakate Euskal Preludioak orkestarako, 1919 urtean estreinatuta, eta ezan existitzen partitura hau. Ze liburu politxek, mesedez. Bai, hau da, Alokairurako, zeatik handia orkestak jotzeko. Eta, bueno, liburu bakoitzak daka bere historia eta bere indarra atzean, bai. Alere, bilbide luze baten, irudipena daukat, dan hori gertatzen zaigu, eh? Azten gara erabaten, urtiek pasatu ala, motxila betetzen doa, eta motxila betetzen due, eta horrek bestelako emaitza batzuk ematen dizkizu. Bizitzan, nahi dut esan. Esan didazu nien, interpretaziorako metodo zientifiko horri buruz itzen genuen, eta liburu bat eta ikertuta daukazu hori bai, ez da? Hori da. Zelan interpretatu zientifikoki zer izan daiteke gauze bat sortu, interpretatu. Bizitza osue honetara dedikatuta, Josu, eta jasi da bestelako emaitzak ematen hau dana, orain bilketa lanaz gain, sortzaileak laguntzeko helburua be badaukonek danak. Baita ere. Interpretazioaz gain, noski. Hori da, eta gainea, gauza gehiago ezagutzen dituzun neinean, bardun imaginazioa zabaldu egiten da. Ordun aukeratzen dituzun soinuak, ambientiak, koloreak kontatzeko eta espresatzeko musika, beste mundu bat irekitzen zaizu. Benetan merezi dula bizitza bat horrela bizitzea. Gorde, suposatzen dut. Esan dira, zu Feliz Labilla zure maizue, inoizkotan hitz egin dugu berari buruz. Egunen baten, izenak eta abizenekin biografiko egin gu. Elkarrizketi ezuketanik, eh? Irakasliena, autoriena, biografiko egiten dugunean, asko gozatzen dugulako bai. Baina, suposatzen dut, gorde, etor neukan, eta hor neukan, hau azkanien urte askotako lanaren emaitza dela. Gorde eta egondana momentu baten ja irten bidea behar zuen honek. Bai, eta gaina, irtetzen diren neurrian, gertatzen da zerbait oso berezia, adibidez, niri deitu zidan ostiralen tipo batek Kolombiatikan, esanez, eskuizkribu batzuk zeuzkala, euskal kompozitoreek idatzitakoak, Antiokian, aur zeolako euskal komunidade bat edo euskal imigrazio bat 19. mendean, juntzala Antiokiara, eta horretze hola altxor bat, eta Elorrioko organista batek inauguratu zula Bogotako organua, eta bueno, haber interesatzen zaidan, ba ikustea hori, imaginatu, interesatu, osea, mesedez, bidalizkia zu, edo nijungo naiz, ba, pandemia hau permititzen baldin bagatxun, baina imaginatu, guaigea ateratzen, baina beste batzuek ikusten dutenean, ba, ditzen dizute esateko, mendakazu hau,
Baina, eta nik ez nun espero, ba, Antioquian, Kolombian bertan, nik badakit La Habanan asko dagola, eta Venezuelan asko, Argentinan, Uruguayen, Txilen, herri guzti horietan, ba, ibili naiz, jodet asko, kontzertu asko egin ditut, baina, adibidez, ba, Kolombiakoa, ba, ba, sorpresa itzela izan da, eta Twitterren bidez, ba, mezu pribatu bat bidali zidan. Haizu, ba, igual interesatzen zaizu. Eta horrelako eskuizkribu batzuk, osea, nagolaia, ba... Baina, ze ona, eh? Bueno, Antioquia, Gabriel García Márquez irakurrutxa badakizu existitzen dena. Bueno, Antioquia horre euskaldunen bat egon da, eta esan didazuna, Elorrizoko bat, Bogotako organu esotzen lehena. Bai, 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 berak inauguratu zuen. Hemen novelarako daku bai, eh? Buf! Euskal musika, apurtxo eta oneri tidak abeitu. Embajadore lana egiten zabiltz zu, jende ezberdinarekin jotzen, artista ezberdinekin, eta beti saiatzen Euskal Herriko partituraren bat, artistaren bat, errepertorioan sartzen, bueno, ba, ezagutarazteko, ez da? Hoixe. Horrek ekartzen dizun aldebikotasun horrekin, ja orain badaki jendeak zeure gana jo dezakela onelako zeo zer malaukan be, bai. Hori da. Baina jartzen zabiltz fokue eta barriro be, motxila horren, bueno, ba, azkenien emaitza, ez da? Bai. Euskal musikari dagokion lekua. Reklamatzen zabiltz, eta purtsuet badau, honekin danakin lekua hartzen, ez da? Hombre, ni eukideto hain proposamen bat, Quebecen egindakoa, biolinista batek proposatu dit egitea, euskal musikaren jaialdi bat, musika klasikoa, Montrealen bertan. Zatikan, asko usatu zaio ideia, iruditzen zaio izugarri hona dela, eta, bueno, erabaki dugu, gubion artean, kontzertu batzuk antolatzea Euskal Herri mailan, baina baita ere Montrealen. Eta orduan, modu egokienan ikuste dut dela, komunikatzeko Euskal Herriko musika eta bere lekuan jartzeko nazioarteko mailako zirkuitoetan. Musika ondarearen aberastasuna, kalidadea, askotan aipatu didazu, eta sasoi ezberdinetako abanguarrietan, eta ezeren inbidiarik ez daukana, horri buruz be... Modernismo hutsa da. Osea, ezin zeate imaginatu nola tratatzen dituen Tomas Garbizuk euskal dantzak eta euskal folkloreak. Osea, berak esaten du, nire askatasuna dago dantzetan harmonizatzen ditudanean. Erabiltzen, Rabeletik hartutako hizkuntza batzuk, Parisen ikasitakoak, eta estetika neomodalista hortan, bereziki Frantziako estetikan. Garai guztiak bilduko dira. Ondare ofizina hori berbetan gabiltzena, eta izango da, garai guztietarako. Bai, bai, bai. Ez dakit zabalik dagoen, bat ikertzen eta balizuekin harremetan jartzeko, ez dakit zabala dan proiektuek eror sekulako lan egiten zabetelako, esan dugu, sortzailei lagundu, interpretatzeko aukerak emon, liburuak kaleratu. Hori da. Baina batez de, klaro, bilketa lana eta ikerketa lana, bai, bai. Horrenbeste, nekez ez dut esango oso politxe darako, baina horrenbeste denbora eskatzen du. Bai, baina azkenean lortzen duzu benetan nire ustez mereziduna. Eskuizkribu batetik kontzertu bat entzun arte. Prozesu osoa. Eta geho, iTunes edo Spotify-en eukita baita ere audio hori entzuteko prest. Eta orduan nire ustez musika existitzen da. Bestela... derrigorrezkoa da egitea, baina ez bakarrikan gelditzea hemen. Orain egin behar duguna da, orkesta batekin grabatzea, kontzertu bat programatzea, eta hau mugitzea eta zabaltzea. Eta horrela berriro, nola esaten dute, iraunkortasunaren paradigma gaur egun askotan esaten dela, iraunkortasunaren paradigma hori da baita ere berreskuratzea beste garai bateko repertorioa. Eta hori da egiten ari garena. Benetan, altxorrak dialako eta gizartearen emaitza politena, nire ustez, gizarteari bidali itzuli behar diogulo, beraren adena. Harin esaten da, esan diazunien, partituratik kontzerturarte. Kontzerturarte, hoxe. Nortzuk zabiltzatela nien zelan egiten da lan hori zenbat... prozesu hori zelako eda labur-labur? Beida, proiektu bakoitzean talde bakoitza desberdina da.
Hau da, bueno, mitzako zailena da beti, ba, aspektu teknikoak, burokratikoak, adibidez, ISMN-eak, eskubideak nola dauden banatuta, kontratuak, hor dago, ba, multzo bat eta horretarako ba, bi adituak ditugu, eta, bueno, beraiei esker egiten ari egiten dena. Baina, gero, bestaldetik ja, ezagutzen dezunean pieza bat ondo azertu dezulako, ja, hori sartzea repertorioan edo banatzea beste kolegekin, ba, ez da inerraxa. Eta aila lortzen. Adibidez, proiektu batzuk ja dazkagu udarako, ba, grabatzeko hiru diska repertorio hauekin. Eta, bueno, ja, nola egin behar dituzu diskak, ba, ja, prest dago repertorioa, baita ere, programatzeko kontzertu baten. Orduan, nola esfortzua egin duzu ikasteko, grabazioa egiteko, ba, ja, prest daukazu, baita ere, ba, inkorporatzeko kontzertu baten. Orduan, ba, horrek ere laguntzen zaitu baita ere zure repertorio personala zabaltzeko eta handitzeko. Eta orduan, horrek ba, bultzatzen zaitu ikastera eta jarraitzera. Diskoak grabatzeko proiektua, azkenien aurreko bidar egon ginen, disko batekin egon ginelako, baina ez den zenidan gauza handi bat aukat eskuarte, baina ezin desan aurkeztu barik, hau zala, behin argia hartzen zuela honek danak azkenien, ibili zara urtebete, itxialdian, lanien honetan etengabe, eta ez den zenidan piano ez joten bebai, piano jote bakarrik ja ikasten zule asko bebai, urte bete, bestela Josu okinen harrapatzi Euskal Herrian oso zaila zan, haratona ibiltzen zinelako. Eta... Eukiko zugo gue. Primizia bat emango dizut. Beste bat, venga. Beste bat. Maiatzaren 22-ako, hemen Bilbon, Guggenheimen museoan, aurkeztuko dut diska bat. Euskal musikana, baina Euskal Herrin ez dala komposatu. Non komposatu dana? Ameriketan eta Katalunian beste pieza bat, baina ia osoa Ameriketan. Eta ni oso argia nagilez, eta inoiz kontatu didazunez, zeo zerri bilizerala kanpuen eta bilatzen, eta suposatzen dugu Euskal Diasporan eta bilatutako altxorrak izango direla, Euskal Herritik kanpora idatzitako piezak euskaldunenak. Hau da, primizia total. Guen jainerako guapa joan behar gara, iratzeta bizok lehenengo inaren egonko gara zegoen txuten, guapa joan behar da, ez da? Piano kontzertu batera zelan zunbide, guapa. Ondo zantzitze. Zu guapa zaude beti. Edo estereotipo bat eta hori, edo zeinentzat da. Zer da guapa izatea, ja, bakoitzak pentsatzen du. Eukiko zugu gu ez zuzeneko kontzertuetarako. Bai, asko. Bidaiatzeko be, bai. Asko. Gogorrena nitzako da askatasun falta. Hau da, jo nintzen duela bi aste bete Italiara, kontratu batzuk sinatzera, eta hor dut izan zen PCR bat egin, joan baino lehen, beste bat itzu. Geo, ba, aireportuetan, nola dian, QR hori erakutsi behar dezula, geho, beste ziurtagiri bat, nightmare bat da, inglesez esaten den bezala. Baina, bueno, bai, benetan faltan botatzen dudala, ba, askatasun hori bidaiatzeko kontzertuak egiteko. Zelan hartuko dugun gero, lehengo normaltasuna, bai. Inoizkotan amaitzen genuelako elkarrizketaren bat esaten, neuretxera nahi dozuen, maletie nahi dut ezegin, sofan nahi dut egon. Eta oran ja, nire sofatik aldegin nahi dut. Nik uste... Mesedez! Alde bat... Txandalak endu nahi dut! Bai, ba bai, ala da. Baina, bueno, bai egia da, ba, nik uste nomada nahi zela, eta nomada izateko egora hori, ba, horrek laguntzen nahuela, ba, nire lanea egitera. Bueno, esan dugu, ondare ofizina ekimen aitzindariaren aurkezpena izan zen, horren arira, elkarrizketaren bat oso politxeke bai prentzan, eta berriako pare bat eta tozkeite burura, txakurrarekin, zeu pasiak eta, oso guztia irakurren dituenak bere sasoien, eta esaten zenuen euretako baten, eta puntatu dut, 21. mende globalizatu honetan, normala ere bada identitateari eutsi beharra. Bueno, ba, artistei dagokien ez ezta, dena da globalizatuta munduari begira gaude, baina bakoitzak beretik eskaini beharko du. Hoxe, eta gainea zer gera, nik naiz nortasun bat,
Eta nik hoi proiektatzen dut baitare egiten dudan ekintzetan. Eta hoi ere ikusten dut beste batzuek egin dutela bere obretan. Eta nik uste du honek ematen digula ba, bere iztasun bat. Eta hoi da benetan mereziduna nire ustez. Hau da gure bere iztasuna eta hoi da aberatsa. Desberdina izatea eta zerbait desberdina eukitzea bestearekiko konparaketa bat egiteko, baina beti kulturalki esaten dizut, hori bai dela ba, aberastasuna nire ustez. Badaukazu web orri bat bebai, bai. Eta danan eskura, eta interesa daukanak ikusteko, eta gero ba, interesa daukanak hau oso espezializatua izango da, baina harremanetan jartzeko eta berreta bar, oeoficina.com, eta horre sartuta, besan duguna, partitura hauek guztiak, ondare hau guztia eskura gai, hau altxorra hau gure eskura jartzie, ba, benetan ederra dalako. Joso Ginela, privilegio bat da, guretzat bebai, horrenbeste lan egiten zabiltzate batzuk, gero esaten didaten egin, zer da zure profesio eta gehiago gustatzen zaizune? Ba, hitz egitea gauzak egiten dabilen jendearekin. Gustatzen zait ze langileek zarien, ze ikuspegi kosmopolita daukazuen, baina identitateari eutsita eta batez be. Hori da. Ze lan egiten zabeten altxor guzti hau berreskuratu eta gordetzeko. Eskerrik asko, danan izenien. Zuei izatik gutzako importantena da komunikatzea eta besteen eskuetan jartzea ba, euskal musika zabaldezan. Josu, plazer bat abeti, zuaz egotie. Mila, mila esker.